Dugu Peio Otxandiano, EH Bilduren Eusko Legebiltzarreko bozeramalea. Otxandiano jauna, egun on, ongi etorri. Egun on, esker. Jaurlaritza berria osatu du jada, Imanol Pradales lehendakariak, ikusita osaketa, ikusita nortzuk osatzen duten, ze antolaketa duen, zure lehen irakurketa zein da? Bueno, lehengo impresioa da, edo, bueno, datua da, inoiz baino sail gehiago daudela, ez? Orduan, bueno, ikusi beharko da, ez? Antolaketa horrez ematen duen, egia da, sail asko direla, inoiz baino gehiago. Arrisku bat egon daiteke hor, ba, departamentalizaziorako, edo, ez? Departamentu asko, bakoitza bere botere gunarekin, eta zeharkakotasun gutxi. Ba, bueno, hori denborak esango du, ez dute aurre juzgurik egingo zentzu hortan. Bestalde, nik uste badaudela ondo hartutako erabaki batzuk, zehazki unibertsitatea, zientzia teknologia, hezkuntza sailetik ateratzea eta sail propio bat izatea horrek, hori nik uste dut erabakia zertatua dela, eta Emakunde eta politika feministak edo bueltatzea berriro lehendakaritzara, ba nik uste dut horrekin korregitu dela, aurreko legintzan hartu zen erabaki bat, nik uste dut okerra izan zena, ez? Ikusteke hor ere, horrek ze eragin izango duen benetan, ba, zeharkakotasun feministan, ez? Benetan izan behar dena, ba, gobernu gintza batek izan behar duena garaiotan, ez? Baina, bueno, hortik aurrera, ba, sailburu batzuk ez ditu ezagutzen, ikusi beharko da, denborak esango du. Eta gero, ez dakit, denak euskaldunak diren. Eta ala espada, ba, hori uste dut arazo dela. Ikusi ditugu perfil teknikoak alor askotan, batez ere jeltzaleenak diren sailetan, bai ekonomia, industria, hezkuntza edo ikerketa alorrean edota osasun sailean bertan, horrek bere horretan zerbait esan nahi duela iruditzen zaizu? Ez dakit, nik ez dut ez dugu aurre juzgurik egin nahi, ez? Nik uste dut gobernu bat epaitu behar dela bere ekintzengatik eta orain 100 egun, uste dut kortesi asko 100 egun hoiek zor zaizkiola gobernu honi. Eta demorak esango du, ez? Hortik aurrera, ba, ikusiko dugu, ba, sail bakoitzak ze norabide planteatzen duen, ze politika planteatzen dituen, eta horren arabera epaituko du gobernua. Edukien sailetako banaketari dagokionez, esate baterako, industria eta trantsizio energetikoa batera izatea, edota elikadura landa garapena eta arrantzak bere sail propioa izatea, planteamentu egokia iruditzen zaizu? Printzipio esango nuke baietz, baina kezka da lehen esandako hori, ez? Gaurko eta hau aurreko osteguneko bilkuran azpimarratu nuen, azpimarrau egin nuen, ez? Gaur, erronka sozialak india konplexuak, non zeharkakotasuna, zeharlerrokotasuna ezinbestekoa den, ez? Eta beraz, kasu honetan, adibidez, transizio energetikoa eta ingurumena erabat uztartuta daude. Oran, bi sail horiek izan behar dute elkarlan estua. Eta badaudain bat prozesu plantatu behar diena, planteatu behar direnak modu integral baten, ez? Orduan, bueno, ba, ikusteke sail hoien eta beste batzuen arteko elkarrekintza nola planteatuko den gobernuaren baita. Ziurrenik alderdi sozialistako sailak dira politikoenak gobernu honetan, alderdian ibilbidea egin duten ordezkariek osaturikoak, horrek berri horretan iruditzen zaizu zerbait esan nahi duela alderdi sozialistak gobernuaren baitan markatu nahi duen bideari buruz? Ez dakit, eta hemen ere ez dut aurre juzgurik egin nahi, ez? Bueno, beraien artean moldatu dira eta egin dute banaketa bat. Eta ikusi beharko da zein den alderdi sozialistaren eta EAJaren arteko konbibentzia, ez? Gobernuan eta batez ere pisuzko gaietan, ez? Autogobernua kasu eta bar. Orduan ikusiko dugu benetan gobernu bat izango dugun ala bi gobernu izango ditugun gobernu bakarrean. Hori ere denborak izango du eta horren arabera baituko dugu. Larun batean egin zuen Pradalesek karguaren zina eta gero ezagutu genuen gobernuaren osaketa guztia osteguneko inbestidura plenoaren atzetik. Zuri ze sentsazio geratu zitzaizun pleno horren ostean? Bueno, nik uste goizeko saioan alegina egin genuela biok eztabaidaren maila igotzeko eta planteatzeko momentu hontan behar dugun ba, politika, ez? Aurrera begirako ikuspegiak, esango nuke, bueno, ba, ondo joan zela, ez? Eta saiakera, bueno, ona dela, abia puntu bat jartzen duela. Arratsaldean, bueno, ba, reproduzitu ziren pixkat orain arteko logika batzuk eta diskurso batzuk, nik uste dut batzuk behintzat gainditu egin behar ditugunak. Eta, bueno, ni printzipioz sensazio on xamarrekin edo atean itzen handik, ez? Uste dut hemendik aurrera dagokiguna dela benetan esploratzea non egon daitekeen elkargunea.
nik alegin bat egin nuen zentzu hortan, ez? Uste dut, ba, behartuta egongo garela, elkargunea bilatzera, momentuak exigitzen duela, herri honen egoerak exigitzen duela, eta, bueno, hortarako lurzoru komun bat egon badagoela. Hortik aurrera, ba, bueno, denborak izango du, ez? Zertarako gai garen. Lehendakari irtengo etzinela jakinda, hautagaitza aurkeztu izanarekin zenuen helburua hori betetzat ematen duzu? Bai, bai, ni zentzu hortan gusturatera nintzen, ez? Gure asmoa zen planteatzea bertan ezkerreko soberanismoa nola ikusten duen momentu hau. Zein den gure ustez testu inguru orokorra, testu inguru hortan nola dagoen herri hau eta zeintzu diren gure ustez aurrera bideak. Eta hor, nola formulatu behar duen herri proiektu partekatu bat eta zeintzu diren gure ustez herri proiektu horretarako lurzoru komuna, elkargune posibleak, elkargune hoien baitan eraiki edo planteatu ditzakegun herri erronkak eta horrek eskatzen duen gobernantza eredua, ez? Orduan, nik uste zentzu hortan orain ba gobernuak eta alderdiek badakitela non gauden. Eta non espero gaitzaketen. Nik uste zentzu hortan ekarpen badela egin duguna. Pradales leporatu zizun gobernu programarik aurkeztu izana, berez hautagaitza bat hortarako denean. Bueno, gobernu programa bat ez genuen aurkeztu, ze guk gobernatuko ez genuela denok genekien, ez? Baina egin dudana izan da, egin genuena izan zen, herri proiektu baten zumeak bertan aurkeztu. Nik uste dut hor zehaztapen desente daudela, ez? Eta ekarpen badela, zentzu hortan. Nik uste dut guk herri erronka planteatu behar ditugula, zehaztasuna behar ditugula, helburuetan, datozen 10 urtei begira. Legintzaldi batetik garatago. Eta zentzuetan uste dut, konkrezioa aportatu nuela, norabide zehatza planteatu nituela, eta hori ere badela ekarpen bat ba, gobernu gintzari begira. Ez? Eta bueno, hortan jardungo dugu, urrengo aurrekontuei begira, urrengo lege egitasmoei begira, ba, gure ikuspegiak hor daude jasota. Hoiek dira gure ustez behar ditugun erronkak eta prest gaude horren inguruan ba, elkarrezketarako. Pradalesek zure elkarlanerako dei eman zien ongi etorria, baina aldi berean dio estela fio. Konfiantza falta hori norabide bietakoa da? Ba, segurazki bai, ez? Baina konfiantza eraiki egiten da. Eta hortarako behar da jarrera bat. Eta ni gustu jarrera hori erakutsi nuela nire partetik, ez? Guk ere izango ditu, segurazki, ba, deskonfiatzeko arrazoiak, ez? Baina, bueno, mani guztu zintzotasuna baldin badago bi parteetatik eta herri konpromisoa baldin badago bi parteetatik, ba, gai zamarko gainatekela, ez? Elkarguneak eraikitzeko. Elkarguneak eraikitzea da gutxinez bien ardura, ez? Ezin daiteke beti alde bakarrera begiratu. Oran, gure jarrera hori izan da hasieratik. Hau da, guk hauteskunde kanpainan egin genuen planteamentua, hau izan da hauteskunde ondoren egin dugun planteamentua. Nik eskatu izan dio danean, bai Pradalesi eta baita PSRi, ez, Anduezari, interlokuzio bat, ba, nire asmoa zen konfiantzak argitzea. Personalak eta politikoak, uste dut importantea dela hori. Eta uste dut, ostegunean egin genuen planteamentua, eta nik egin nuena personalki, badela, konfiantzak eraikitzeko saiakera bat, ez? Beraz, bueno, konfiantza eraiki egiten da. Nire partetik jarrera hori izango da. Asko azpimarratu duzu, bai kanpainan zehar, bai pasaden asteko hitzaldi horretan ere, gobernantza eredu aldatu egin behar dela, koalizio baztertzaileak alde batera utzi behar dilela, eta politikak bertikalitate hori baino beste erabateko elkarguneak, elkar ulertzeko guneak behar dituela. Ze keinu, ze zantzuk erakutsiko lizuke zuri, Jaurlaritza berria klabe horretan dagoela? Bueno, batetik, uste du parlamentuak hartu behar duela beste erdigune bat. Ezin dezakegu planteatu parlamentu bat aspiratua nolabait gobernuari, ez? Exekutiboari aspiratua, ez? Gobernu akordio bat daukate, gehiengo osoa daukan gobernu bat dau. Baina, uste dut, parlamentu jarri behar dela erdigunean. Eta parlamentuan egin behar direla eztabaida nagusiak. Eta eztabaida horrek izan behar direla kalitatezkoak. Ze parlamentu horre jasotzen du nolabait zein den gure herriaren ba, pluralitatea zein den, ez? Eta eztabaida nagusiak bertan ematea eta saiatzea ordezkari desberdinen artean, talde parlamentario desberdinen artean adostasunak eraikitzen gai funtsezko inguruan, uste dut hori dela bueno, ba, parlamentarismoa eta demokrazia parlamentarioa jartzea erdigunean, ez? Ni uste dut parlamentua zor zaiola beste erdigune bat eta behar dugula kultura parlamentario berri bat. Horretarako. Hori da lehenengo keinua.
ustut imarko litzatekena. Eta gero dago... Diozune, markatu, eh? Kultura parlamentario berri bat horrek zer esan nahi du. Gobernutik edo gobernuaren erabakietatik hain lotuta ez dauden alderdiak egotea, alderdiek askatasun gehiagorekin beste logika batekin funtzionatzea eztabaidetan? Bai, deliberazio bat gertatu behar da parlamentuan. Eta eztabaida politikoa kalitatezkoa izan behar diela. Eta ezin dela rodioa pasatu. Badakigu hemendik aurrerako lege guztiak onartuta daude, aurrekontu guztiak onartuta daude, gobernuak egin gozoa dauka. Oan, jokatu dezake horrela, gobernuak, alderdiek jokatu dezakete horrela, ez? Eta nolait, mugatu eztabaida politikoa, edozein aurrekontuen inguruan, edozein lege funtsezkoen inguruan, edo jokatu daiteke bestera batera, ez? Eta adibide bat, ni ustez, zentzu hortan izan zen, hezkuntza akordioa eraman gintuen prozesu parlamentarioa. Bertan, gertatu zen, edo man zen, prozesu deliberatiboa parlamentuan, oinarriak jartzeko lege funtsezko bat egiteko, ez? Ondoren gobernuak hartu zuen akordio hori, eta hortik redaktatu zuen lege proiektu bat. Gero, nik uste dut, prozesu parlamentarioa okertu zela, hortik aurrerakoan. Eta lege proiektu horren inguruan, ezen deliberaziorik egin. Eta ezen eztabaida politikorik gertatu. Eta orduan, hor rodilloa pasatu zen. Oan, lehen partean egin genuen, izan zen, ikustez, berritzaia eta erreferentziazkoa, eta horrek sortzen du, ba, parlamentarismo berri bat, ez? Hor dago kultura parlamentario bat, non, eztabaida funtsezkoak ematen diren bertan, parlamentuan, eta posible mugari gabe egitea, eta den prozesu garden bat, eta gainera, saiatzen gara konektatzen eztabaida hori herritarrekin, eta kasuntan komunitatearekin, hizkuntza komunitatearekin, eta ba. Eta bigarren partean egiten dena da, ba, bueno, ba, erabakiak hartu parlamentutik kanpo, eta gobernuti datorren lege proiektu bat tramite utxera jarri ez. Zate baterako hori izan daiteke autogobernuaren inguruko eztabaidan jarraitu beharreko eredua? Bai, nik uste du baietz, argita garbi ez. Hau da, legintzaldi hontan izango dugun funtsezko eztabaida. Funtsezkoa. Eta nik zentzu hortan aurreko pasanazteko bilkuratik kezkarako motiborik atera banuen, gai hontan atera nuen, ez? Nik uste dut hemen badagoela kezka puntu nabarmen bat. Irakurrita ondoren gobernu programa, eta bertan entzundakoak entzunda, gu badaukagu kezka puntu bat hor, ez? Nolabait gobernu akordioan jasotzen dena da, paktu berri bat, ez? Osatzea dela helburua, eta alderdiei uzten zaie, ba, eskuak libre, eztabaida hortan, bakoitza bere posizioa definitzeko. Arratsaldeko saioan, PSEek bere posizioa argiki planteatu zuen, argiki adierazi zuen, eta PNVek ez zuen posiziorik adierazi eztabaida hontan. Beraz, kezka zein da, ba, ez ote den PSE gai hontan, ba, pausua markatzen duena, ez? Eta horrek ze eztabaidatara garamatza. Nik uste dut tokatzen dena dela parlamentuan jartzea foro bat martxan, eta bertan egitea eztabaida hau, abia puntuak badauzkagu, 2018ko oinarri printzipioen akordio, baina beste batzuk ere lehenago, ez? Eta hortik, ba... Eta gerora ere bai, adituek egindako txosten horiek, ez da? Hori, bai. Eta hortik, ba, adostasun batzuk ba, eskuratu beharko ditu parlamentuan bertan. Eta kezkarako bigarren motiboa da, edo inkognita, ez? Zein den gobernuak izangoen papera hontan. Nok lideratuko duen prozesu hau. Eta gobernuak ze jarrera izango duen honekiko. Ze, ni bertan esan duen, nik ulertu ezak puntu bateraino, bien arteko diferentzia gainbestekoa izan, IPS eta EAJaren arteko diferentzia gai hontan, bakoitzak posizio ezberdinak defendatzea eztabaida hortan, baina galdera da, eta funtsezko galdera zein den abia puntua eztabaida hontan. Eta nik uste dut, abia puntua dela, daukagula autogobernu bat, lastatua, mutilatua, iritsi dena 21. mendeontara guztiz debaluatua, ez? Eta hori da Eusko Jaurlaritzaren diagnostikoa bera hori da. Oran, hori baldin bada bia puntua, horrek ja zedarritzen du eztabaida eremu bat. Eta uste dut gobernuak izan beharko lukeela gutxienez abia puntu adostu bat eztabaida honekiko. Planteatzeko luzoru bat, eremu bat, non eztabaida hori emango den. Eta uste dut hori ere ez dagoela kasu hontan. Pradales eberak zioen alderdien esku edo talde parlamentarioen esku uzten duela orain eztabaida eta gero hemen ostiralean Joseba Díez Antxustegik esan zigun behin talde parlamentarioak lana egin eta hor adostasun batera iritsi ezkero Pradalesek hartzen duela hori bere gain eta hori lideratzeko asmoa edo konpromisoa formula egokia litzateke hori. Bai, bai, baina uste dut abia puntua definitu behar dela. Zedarritu behar da eztabaidaren eremua zein den. Eta hor EAJ eta PSEek egin duten akordio hortan ez da egiten.
Orduan, abia puntua, segun eta zein den, horre gara matza, eztabaida batera edo beste batera. Eta uste dut hor, lehendakariak berak ere izan beharko lukeela kriterio argi bat. Pradalesek bere hitzaldian esaten zuen Gernikako estatutua bete behar dela, estatutu itun berri bat adostu behar dela, premia berrietarako kompetentzia berriak lortzeko, eta aipatzen zuen aldebikotasun efektibo bat berneme sistema batekin. Zuek akordioan egoteko gakoetako bat hori izan daiteke, bitarikotasun efektibo bat eta berme sistema bat? Bai, bai. Ta horrek esan nahi du arkitektura juridiko-politiko berri bat. Horrek esan nahi du, auzitan jarri behar dela, estatuarekin daukagun harreman eredua bera. Eta horrez esan nahi duen. Eta nola inkorporatzen den erabakitzeko eskubide arkitektura hortara. Ez? Hori da esan nahi duena honek. Hori da 2018an egin genuen eztabaida, eta bueno, uste dut hor badaudela gako nagusiak ba, aldebikotasun efektibo hori planteatzeko orduan, eta juridikoki hori gorpuzteko momentuan. Ez? Hori da eztabaida nagusia. Eta orduan, hor uste dut EAJ-arekin eremu argi bat partekatzen dugula. Eta adostasun eremua nahiko argia dela, ez? Eta gainera uste dut asko landu dugun eremu bat dela. Hau. Uste dut egin behar den ariketa parlamentari hortan ez dela denbora askorik behar. Ze oso asko landutako gaiak dira hauek, ez? Eta asko hitz egin dugu hontaz, eta beraz orain ja erabakiak hartu behar dira. Eta orain erabaki horiek planteatzeko orduan, ba, berri esango dut, oso ezberdina da zein den abia puntua. Ze diagnosi, ze auditoria egiten dugun gaurko Gernikako estatutuarena. Ze benetan diagnostikoa baldin bada azkeneko 40 urtetan egondela eskuartze bat estatuaren partetik utzi duena gure autogobernua erabat lastatua, erabat mutilatua, horrek behartzen gaitu harreman ereduaren inguruko eztabaida izan dadin zentrala. Ez? Eta beraz, kompetentzia gehiago bai beharko ditugu, zalantzari gabe, baina hori baino gehiago. Ez da eztabaida kuantitatibo bat, baizik kualitatiboa da autogobernuaren inguruan egin behar dugun eztabaida. Diozu, ez duzula uste eztabaida hortarako denbora gehiegi behar denik. Sánchezen gobernuaren zaurgarritasuna ikusita, iruditzen zaizu urgentzia berezia dagoela eztabaida hau eta dena delako akordioa lehenbailen lortzeko? Aprobetxatu behar da, Sánchezen gobernualdi hau. Presak nik enituzke nahi. Presak ez dira ona. Kausak ondo egin behar dira, denbora egin behar dira, eta, bueno, ba, ez dugu olako presa berezirik zentzu honetan, zentzu horretan, ez? Baina aprobetxatu behar da, datozen hilabete, eta izango nuke urtebeteko epean gai zamarko ginatekela adostasun batea iristeko. Eta zaurgarritasuna Sánchezena, ba, nabarmena da, gobernu horrena, edo inestabilidadea, baina ez dago estabilidaderik gaur munduan. Europan ere ez, ikusten ari garen ez, eta beraz, biziko ditun garaia izango dira inestabilidade handiko garaia politikoki. Ez ezagun espero estabilidadeko garai bat ez delako egongo, ez? Momentu hau aprobetxatu behar da, eta hause da momentua. Iruditzen zaizu, alderdi sozialistak eztabaida honetan mantenduko duen jarrera Euskadin finkatuko dela, edo Madrildik etor daitekela akordioa lortzeko bidean akuilulan bat? Bueno, badaukagu gure alde esango nuke egoera bat, eta da estatuan ba, Espainiako presidentea berak adierazi duela borondatea lurraldetasunaren inguruko eztabaida irekitzeko. Eta hori, ba, gure aldeko daukagu. Ez? Beraz, estatu mailako politika gintza eta bertakoa ba, konektatuta daude kasuntan. Ez? Eta aukera hau baliatu behar da. Aukera leio hau izan daitekena baliatu egin behar da. Eta hortik aurrera nik ez dakit alderdi sozialistaren baita nola hartzen dien erabakiak egia esan. Eta EH Bilduk eztabaida hontan ze puntutarainoko presioa sortzen du, edo sentitzen du, barkatu sortu ez, sentitzen du argazkiaren barruan agertzeko, akordioaren barruan agertzeko? Nik uste dut ez dela, ezin dela imaginatu estatus politikoaren ingaineko edinguruko akordio bat EH Bildurik gabe. Ze orain artekoan, Urkulluren hiru legegintzaldietan zerbait izan bada, izan da transversalidade handia behar duen akordioa dela hau. Gernikako estatutua izan zituen babesak, baino are gehiago eskuratzea izan behar dela helburua. Orain, norbaite buruan baldin baduka PSE eta EAJ-en arteko akordio bat egin eta horrekin joatea Madridera, ba, uste dut orain arte esandako guztiak jango lituzkela, ez? Nik uste dut behar dugula akordio sendo bat eta bi familia politiko abertzalen inguruan egon behar dela akordioa edo akordiorako aukera lehenik eta behin.
zergaitik ba gaur ordezkatzen dugulako parlamentuan 172. Eta hori bada inoiz gertatu ez den zerbait. Eta uste dut interpelatua gaudela. Lehenik eta behin gure artean elkarrizketara adostasunen oinarriak hartzera eta noski gero alik eta jende gehien egon dadila akordio horretan. Hmm. Legealdiari begira jarrita eta zuen talde parlamentarioaren antolaketari dagokionez, jende askok ez du ulertu Nerea Kortajarena lehenengo zeramale izan behartzuela esan eta gero azkenean zerorri izatea. Zergatik hartu da erabaki hori eta aurrerantzean nola antolatuko zarete? Bueno, hori kuestio formal utxa izan da, ez? Nik jokatuko du gehiago oposizioko lideraren rola, ez? Hori dagokit. Eta ondorioz parlamentuan eztabaida askotan parte hartuko dut. Ez hainbeste egunerokotasunaren kuestio guztietan, ez? Eta hortan behar da bozeramale bat egongo dena bertan eta buru belarria egongo dena lan parlamentariora eta hori izango da Nerea Kortajarena. Beraz biok egingo ditu bozeramaletza lanak. Ezta bat beste baino importanteagoa, rol politiko ezberdina dira. Niri dagokit gai politiko nagusitan egotea eta saiatzea gai hori parlamentutik kanpora ere ateratzen, ez? Eta nereari dagokio gai guztietan egotea eta egunerokotasunari lotutako bozeramaletza bere gain hartzea. Beraz, gero dago formalismo hori, ez? Nor izendatzen den formalki bozeramale eta hor egonda erabaki bat hartu den azkenen momentuan, baina ez daukana zerikusirik. Askok ez dute ulertu oinarriei galdetu zitzaienen eta planteatu zitzaienean Nerea Kortajarena legebiltzarreko bozeramale izango zela. Hori oniritzi hori jaso eta gero aldaketa hori egitea. Bai, baina ez da aldatzen Nerea Kortajarenaren rola parlamentuan. Bozeramalea izango da eta hori da oinarriak hartu zuten erabaki, ez? Ni ere bozeramale izango naiz, oposizioko lider rol hortan bozeramale izan behar dudalako alabeharrez. Eta hortik aurrerako gaia da kuestio formalutxa, ez toan ainora. Azken kontu bat, zer iruditu zitzaizun zure hitzaldian Iñigo Urkullu ez egotea? Bueno, ez dut polemika bat sortuko nekin. Eta aprotsatu dut esateko, adierazteko nire respetua Iñigo Urkullu lehendakariari, kargua utzi du. Eta uste dut kortesiazkoa dela gure partetik eta errespetua adieraztea dela berari personalki eta lehendakariaren figurari esatea errespetua diogula eta diferentzia politiko sakonak eta handiak izanik ere eta hala izan ditugu momentua dela berari errespetua adierazteko eta punto, ez dute horrekin polemikarik sortuko. Larun batean Gernikako ekitaldian izan zenuen arekin hartu emanen bat? Ez, jende askorekin izan dituen hartu emanak, baina nuen berarekin konstitutu aurrez aurre, baina konstitutu izan banu eta beste kasu batzutan tokatu izan zait, izango nuke arman normal bat, personalki. Papeio Etxandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Mi esker zuei. 9 jo berri dira.